Eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko deialdi honen eta prentsaurreku honen helburua da beste bat berritzen programa aurkeztea. Bere helburua arte biziak, arte eszeniko biziak dinamizatzea eta zinema aretoei bultzada bat ematea da. Eta horren xehetasunak esplikatzeko bildu zaituztegu eta bildu gara gaur hemen. Aldez aurretik, eskerrak eman nahi dizkiet gaur laguntzen gaituztenei, eskena ekoizleen elkarteko ordezkariari, musika bulegoko ordezkariari, eta hemen Andoni Iturbe sailburu ordearekin da nerekin batera dagoen sarea, Euskadiko Antzoki sareko Xantibal jaunari. Eta eskerrik beroena baita ere, prentsaurreko honetarako hartu gaituzten Jimmy Jazz gune honetako arduradunei ere, benetan mila esker. Zehatz esan da, orain aurkezten dizuegun beste bat berritzen proiektua deialdi berri bat da, sailetik egiten duguna, eta helburu bikoitza du. Batetik, zuzeneko arteak erakusteko programak sustatzea eta laguntzea, eta horretarako 1.300.000 euro bideratuko ditugu. Eta bestetik, zinema aretoei jarduera berriak egiten laguntzea, eta kasu honetarako 200.000 euro erabiliko ditugu. Guztira beraz, 1,5 milioi euro bideratuko ditugu deialdi honen bitartez. 2020an, gutxi gora bera, nik uste dut joan den urteko udazkenean izan zen, fetxa hauetan, sustatu genuen beste bat izeneko zirkuitoa. Euskal Herriko musika bulegoaren bitartez egin genuen, ia 1,5 milioi euroko aurrekontua izan zuen, eta guztira, abenduan hasi eta martxora bitartean, 250 emanaldi baino gehiago sustatu genituen diru laguntza honen bitartez. Musika, antzerkia, dantza eta zirko ikuskizunak sustatuz Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 250 areto baino gehiagotan. Eta erantzun bikaina izan zuen. Gogoratu ezazue nola geunden, joan den urteko amaieran, nolakoa izan zen abenduan, nolakoak izan ziren abenduko Gabon inguruko egoerak eta gero udaberrira arte luzatu zirenak. Eta deialdi honek posible egin zuen jarduera mantentzea musikaren arloan, dantzaren arloan, antzerkiaren arloan, eta zenbait gunetan ikusleak sartzea, nahiz eta osasun egoerak baldintzatutako kopuruak eta foroak behar baino txikiagoak izan. Baina gutxienez, posible izan zen antzerki taldeek, dantzariek, musikariek eta barrek lan egitea eta lan horregatik diru bat kobratzea. Neurri guziak errespetatuz egin zen, zailtasun guziekin, baina urtebete geroago atzera begiratzen dugunean iruditzen zaigu behar zen ekimen bat izan zela eta pozik gaude ekimenarek izan zuen emaitzarekin. 2021an ere laguntza berezi bat behartzela pentsatu genuen, COVID egoerak urtean zehar hainbat jarduera mugatu dituelako eta horregatik ogasun sailarekin batera erabaki genuen 2021 honen urte amaieran ere programa berezi bat martxan jartzea eta berriz ere sustatzea eta bultzada bat ematea zuzeneko arteei. Eta horrela planteatzen dugu helburu bezala jarduera hau sortzea, kasu honetan modu ezberdinan egingo dugu. Egingo dugu areto publiko eta pribatuen bitartez eta sustatuko ditugu programak eta proiektuak, baina helburua orduan bezala izango da areto pribatuetan jarduera sustatzea, profesionalei, musika, antzerki, dantza, zirko eta bertsolaritzako profesionalei lan egiteko aukera ematea, eta publikoa animatzea, ikuskizun hauetara hurbildu eta sarrera baten bitartez izango diren emanaldi hauetaz gozatzeko. Beraz, lehengo urtean bezala, igaz beste bat programa izan zen, aurten beste bat berritzen programa izango da, eta bere helburua da lanerako eta gozamenerako aukerak sortzea.
En esta comparecencia presentamos el proyecto o el programa Beste Bat Berritzen, que tiene como objetivo impulsar la exhibición de artes en vivo y también el de dar un empujón a las salas de cine de la comunidad autónoma para que puedan ampliar su actividad durante los últimos meses de este año y la primavera del año que viene. Se trata de una convocatoria nueva y especial vinculada a la situación de COVID que aún seguimos viviendo, con un fondo total de 1,5 millones de euros que se repartirán de la siguiente manera. Por un lado, 1,3 millones de euros como ayuda para fomentar actividades de exhibición de artes en vivo y 200.000 euros para impulsar nuevas actividades en las salas de cine de la Comunidad Autónoma Vasca. El objetivo de la convocatoria, por tanto, es fomentar actividad cultural en un año que sí ha seguido siendo complicado como consecuencia de la COVID y que tiene como objetivo promover la programación de artes en vivo, como son la música en directo, el teatro en directo, la bertsolaritza en directo, la danza en directo, los espectáculos de circo en directo. Hacerlo en locales públicos y privados, pero es una convocatoria en la que tenemos especial interés en fomentar estas actividades en locales privados y animar la actividad de creadores, creadoras, programadores y programadoras en un año que nuevamente ha sido complicado. Y también es un mensaje de apoyo a las salas de cine que se han visto condicionadas durante este año 21 de diferentes maneras y en diferentes momentos, y como hemos hecho con programas anteriores, a través de esta nueva convocatoria también queremos facilitar la organización de nuevas actividades que les permitan mejorar su taquilla. Hauek dira beraz, gaur aurkezten dizuegun proiektu honen helburuak, eta labur-labur esango dizkizuet zeintzuk diren bete behar dituzten baldintzak. Esan dizuedan bezala, helburua da antzerkia, dantza, zirkoa, bertsolaritza eta musika representatuko dituzten jarduera zuzenekoak sortzea. Programatutako ikuskizunak eta kontzertuak, diru laguntza jaso ahal izango dutenak, izan beharko dute euskal konpainiek eta euskal profesionalek emandakoak, eta entidade bakoitzak presentatzen duen proiektu horrek gutxienez 5 ikuskizun eduki beharko ditu bere baitan bilduta. Ikuskizun bakoitzagatik antolatzaileak 3.500 euroko diru laguntza jasoko du, eta antolatzaile bakoitzari gehienez eman ahal izango zaion zenbatekoa 30.000 eurokoa izango da. Eta zinearen kasuan, berez eta legez zinearetoek bete behar duten eginkizun bat laguntzera gatoz, beste franja batzuetan askatasun handiagoa izan dezaten programatzeko. Eta beraz, zinearetoentzako ipiniko dugun diru honen bitartez planteatzen dena da zine europar eta latinoamerikarra proiektatzeko saio horiek diruz laguntzea. Programazioa bai kasu batean eta bestean abenduan hasi eta martxora bitartean egin beharko da. Zinearetoen kasuan laguntza gehienez eta zineareto bakoitzeko 25.000 eurokoa izango da. Deialdi hau atzo argitaratu zen Euskal Autonomia Erkidegoko boletin ofizialean, beraz, indarrean dago, eta eskariak aurkezteko epea zabalik dago, gaur bertatik hasi eta hilabetez. Pandemia hasi zenetik joan den urteko martxoan, unez-une joan gera kultura sailetik aztertzen zeintzen egoera eta momentu ezberdinetan planteatu ditugu ahal izan diren laguntzak eta kasu hori gehienetan izan dira diru laguntza zuzenak eta beste batzuetan jarduerak sustatzeko diru laguntzak. Ikusiko dugu, datozen hilabeteetan ze bide hartzen duen osasun egoerak eta orain arte egin dugun bezala kasuan aztertuko dugu laguntza berririk beharrote den. Hau da, niri kultura sailburu bezala esatea dagokidana, eta orain hitza emango diot sareako Santi Bali, bere sarearen ikuspegia aurkeztu dezan. Santi? Bai.
Bueno, eskerrik asko etortzeatik ona eta kultura sailburuari egin dituen hitzangatik. Guk sareatik esan dezakegun gauza gutxi dira. Pozez hartu dugu berriro ere ekitaldi berri hau. Izan ere, berak esan duen bezala, Binenek esan duen bezala, joan den urtean 250 emanaldi gora eman zien, eta horrek bizipoza handia sortu zuen kultur munduan eta herrietan. Izan ere, pandemiak ekarri zuen, bapatean antzokiek eta aretoak ixtea, eta hori erresa da, dekreto batez. Berriro martxan jartzea, berriro aktibidade sortzea, eta horren inguruko pizgarriak eskuratzea zaila da. Segurazki joan den urtean eta egoerak behartuta ikusi zien Euskal Herrian aforo txikien zeukaten konzertu handik. Ikusi zien dantza emanaldi handik aforo txikienetan. Baina aurrera atea zen eta horri esker gaude segurazki gaur gauden lekuan. Orduan, aukera berri honek ematen digu segurazki ohitura berriak ezartzeko modu berriak. Herrik parte hartu nahi duen herriak edo antzokiak gutxienez 5 emanaldi behar ditu. Beraz, berriro ere, gure ohiko programaziotetik aparte, 5 emanaldi gehiago programatu izango ditugu, eta hori kulturaren mesederako izango da. Astear zehar izango dira askok, eta horrek segurazki emango du ohitura berriak ekartzea. Joan den urtean, beldurkinen askok, antzoki askoetatik, astean zeharreko emanaldiek zer emango zuten, baina jendeak erantzun zuen egarriz zebilen, eta oso ondo atera ziren. Orduan, aurten oso poz handiakin hartzen dugu deialdi berria, eta segurazki kultur munduan diharduen edonork ere, pozez beterik jasoko du gaurko berria, eta urrengo 6 hilabetetan segurazki gozatzeko aukera izango da erkidegoan. Mila esker. Por nuestra parte, por la parte de la red de teatros vascos, añadir que recibimos con mucha alegría y mucha ilusión esta nueva convocatoria. El año pasado, que fue un año duro, él mismo ha dicho que hubo más de 250 actuaciones gracias a esta convocatoria. Y el año pasado fue un año muy duro porque probablemente se vieron grandes conciertos, los grandes grupos de danza, de música, de teatro de Euskadi en los aforos más pequeños, aforos reducidos, pero salió bien. Y eso dio mucha esperanza y mucha alegría a teatros grandes y pequeños y a los habitantes de esos pueblos. Entonces, este año probablemente saldrá mejor. Tenemos que cada teatro para optar, cada pueblo para optar a estas ayudas debe programar por lo menos 5 actuaciones, lo cual nos trae que aparte de la programación ordinaria va a haber por lo menos 5 actuaciones más, con lo cual, con todo lo que significa esto de rehabilitación del mundo de la cultura, pero al mismo tiempo está creando probablemente nuevos hábitos. El año pasado teníamos, no voy a decir miedo, casi pánico teníamos de programar entre semana qué podía ser, y sin embargo la gente respondió, los aforos se llenaron, y este año probablemente volveremos a hacer lo mismo, y eso quiere decir que entre semana también se puede programar cultura, también se puede ver cultura, y que la gente lo agradece. Entonces, una nueva oportunidad de la cual estamos muy agradecidos todos de los teatros de Sarea. Bueno, eskerrik asko kazetarioi eta eskerrik asko lagun izan zaituztegun Sarea, Eskena eta Musika Bulegoko ordezkarioi. Mila esker.